Kerman eta Fournier jauna. Aizu, neska, barkatu. Bai, begira, egun behar naiz Fournierren museora, daukadalako orain bizitak gidatua hartuta, baina ez dakit non dagoen. Zu badakizu ze kalean dagoen? Ba, orentxe gaude Korreria kalean. Joan behar zara iztogile, bueno, kutxilleria kalera. Ah, kutxilleria. Handi joan behar zara. Eskerrik asko, Gero arte. Bai. Bai, hola, egunon, egunon. Aizu, orduan neukan bizitatzeko, baina berandutu egin zait. Ezke, museoa tokiz aldatu duzu, ez da? Ba, bindela gutxi ekarri dugu ona. Aizu, eraikina sarra da, ez da? Hau ze mendetan eraiki zuten. Oda, bendaina jauregi, 16. mendeko jauregi bat. Ze interesgarria. Eta, bueno, itxura ona dauka, Ni bezala. Bueno, eta zu bezala, Eskerrik asko. Gogoratu, zer galdetzailearekin mugagabea erabili behar dugula. Horrenbestez, ze mendetan eraiki zen museoa, edota ze kaletan dago museoa galdetuko dugu. Adi horrenbestez, ze kalean dago bezalako esaldiekin, okerrak baitira. Zenbat karta. Ze polita, Aizu, hemen kasino batean bezain karta dago, Bueno, ni ez naiz asko juten kasinora, Nozen behin, Mikel Pablorekin bai, baina ni ez naiz bera beste jokosa, Hori bai, irtetzen garenean parrandan, bueno, ardoa edaten du Mikel Pablok, nik ez dut berak beste ardotaten, Zu juegazalea zara? Bueno, dara moduan, aukera dagoanean, bai. Pizka bat. Bueno, nik uste dut munduan ez dagoela Mikel Pablo bezain juergazalerik. Eta, zuk badakizu kartetan? Tutian, pokerrian, eskoban, eta baitza de musean. Bai, Nik musean pizkatxo bat, baina kartetan euskeraz adina traketxa naiz. Eta karta bilduma hau zer da, zurea? Ez ba, nik dira naiz. Hau Fournierrekin dago karta sorta da. Inon ez dago museo honetan adina kartarik, ez da? Hau zer da, munduko karta museorik handiena? Ba, undizena bezala, undizenetako bat. Eta mundu osoko kartak daude? Ba, hemen toki guzti dago kartare, hindua, pertsiera, japonesa eta txinatarra baitza be. Ba, zenbat bidaiatu duen Fournier jaunak. Gustatuko litzateke berak bezain bidaiatu. Eta, gustatuko litzateke eukitzea bilduma bat berea bezain polita. Kontuz berdintasuna adierazteko esaldiekin. Bi eratako berdintasunezko esaldiak agertu zaizkio Kermani. Batetik, nolakoa galderari erantzuten diotenak. Nire bilduma, Fournier jaunaren bezain polita da. Ni musean futbolean bezain traketxa naiz. Bestetik, zenbat galderari erantzuten diotenak. Nik Fournier jaunak beste bidaiatu dut. Edota, nik Fournier jaunak adina bidaiatu dut. Ez nahaztu horren bestez bi egiturak. Aizu, eta ze urtetan hasi zen Fournier kartak biltzen? 20. mendea hasi zen karta kolekzionatzen. 20. mendea. Eta ze herrian topatu zuen azkenengo karta? Ba, hori ez zinda jakin, ondio museoa jarraitzau karta gordetzen eta berrizena ez dakigu zein dan. Eta erakutsiko didazu zein den kartarik garestiena? Ba, etorri ontsa erakutsiko txu. Hau da orduan kartarik garestiena? Garestizena ez ba, garestitzenetako bat bai. Zuk Fournier jaunak beste maite dituzu kartak? Maitxe bai, baina ez berak adina. Gaur Kerman zer galdetzailearekin nahastuta ibili da. Gogoan izan, zer galdetzailea erabiltzen dugunean, izenak mugabean ipiniko ditugula, adibidez. Ze ordutan irtengo zara lanetik, edo ze kaletan dago karta museoa, argi geratu da, ezta? Bueno, horrez gain, berdintasuna adierazteko formulak ere agertu zaizkio Kermani. Eta gogoan izan, bi esaldi mota ditugula horretarako. Batetik, nolakoa galderari erantzuten diotenak. Nolakoa da zure etxea? Polita, Kermanen etxea, bezain polita. Eta bestetik, zenbat galderari erantzuten diotenak. Zenbat balio du zure etxeak? Asko, Kermanen etxeak beste diru balio du, edo Kermanen etxeak adina diru
balio du. Eta zuek ere badakizue, Kermanek beste ikasi nahi baldin baduzue, badakizue, honekin edo arekin, baina egin.